Korrikaren mezu Bakau, Basauri, Arrigarriaga eta bar. Hainbat denbora korrika prestatzen eta korrika dagoa pasatu horretakoak, sasoiko zaurete. Zaudek, lidenek, denek ederrok. Hace, esto es ikusi pilo de denbora. Adelako jendetza. Tipitapa, txanda, handoketa. Eta hori, txafa laburaneko nautidea, gero, netuko estuetetik dundera. Liga sortzinen daudeita bederatzen kilometra. Iparkutza ere, pelokoak partian. Iparkutza ez, iparkutzako laubideak. Baina etxebarrerako bidean goazela egorra da, beretan. Tipitapa. Korrikalariak, esatariak, gudantzaiak, pankartara maileak, beren behar izan dauko korrikak.
tapa. Ahora primero dice, tipi tapa, tipi.